Kaixo, hau formulario bat da, eta nik hemen klikatzen badut, eta aurrera jotzen badut, orrialde honetara joango naiz. Baina, beste aukera bat hartzen badut, beste orrialde batera, beste galdera batera joango naiz. Nola egiten da hau? Formularioa denez, formulario bat sortu behar dut. Jarri izenburua, eta lehenengo galdera. Begira, orain 3 aukera daude. Gure helburua da, bat aukeratzen badute, beste galdera batera joango dira. B aukeratzen badute, bestera. Eta C aukeratzen badute, beste desberdin galdera batera. Nola egiten da hori? Atalak sortu behar ditugu. Hau da atala edo sekzioa. A atala sortu dugu. Orain B atala. 3 aukera daudenez, bigarren atala sortu behar dugu. Klikatu hemen. Eta 3 aukera daudenez, 3. atala sortu behar dut. Lana errazteko, bikoiz dezaket atal hau. Hemen dago. Gogoratu A atala, B atala eta C atala. Eta segun ze erantzuna hartzen duen, bide bat, bestea edo 3. hartuko du. Bigarren pausoa, aukeratu galdetegia, eta hemen, 3 puntuetan, klikatu, eta esan joan atalara erantzunean oinarrituta. Ze atalara? Behin eginda 3 atalak, erantzun honetan klikatzen badute, A atalara joango dira. Hemen klikatzen badute, B atalera. Eta hemen C atalera. Bukatzeko, ona etortzen badira, hau erantzun ondoren, bukatzen da galdetegia. Beraz, bigarren atalaren ondoren, bidali inprimakia. Hemen gauza bera, eta hemen ja bukatzen da inprimakia. Egin dugu! Aber ikasleek nola ikusiko duten. Aukeratu bat. A aukeratzen badute, ondo egin dugu. A atalara joango dira. C aukeratzen badute, C atalara. Beraz, horrela egiten da galdetegi bat, ibilbide berezi bat hartzeko. Eskerrik asko.